Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Menda bikoitza, Garbiñelarrearen podcasta. Ongi etorri, Menda bikoitza podcastaren saio honetara. 17. ez da, Neritz? 17. Wow. Bigarren denboraldiko 4. Zeinek esan, Nik ja kontuak oso finera ematen dizkitate Bai. hemen, Nik baino beto. Bueno, Garbiñelarrea eta Neritz Arzailuz hemen mikrofono aurrean, gaurkoan beste saio bat egiteko prest. Hori dun, ongi etorri, entzuten ari zareten guztioi, eta ze ekarriko digun gaurkoan Garbine. Bueno, gaurkoan, Sendabelar espezia, muga lauso hortan ibiliko gaitun. Iltze aromatikoaz hitz egingo dinagu. Iltze aromatikoa badun, Sendabelarra, gure artean kosmetikan barkau. Kosmetikan ere bai, baina begira, buruan zer dun? Bai, hori zeukanat buruan. Ez, gozogintzan erabilia, sukaldean, baina munduan hainbat herrialdetan eta hainbat sendatzeko tradiziotan, Ayurvedan adibidez, Indiako medikuntza sisteman, baina medikuntza txinatarrean ere, sendabelar gisa erabili izan duen. Eta haiek sukaldea eta, sendatzea, askotan oso eskutik joaten ditun. Eta, gaur hori ekarri nahi dinat. Landare honekin, egingo dizkinagu, fruitu moduko guk lehorra erresi lortzen dinagu une hauetan, elementu txiki honekin, ze erabilera ditugun, niretzat bai edarietan, bai gozogintzan, baina baita ere ikusiko dinagu ikerketa batek ekartzen digula gaur hau mai gainera guri, eta ikerketa horrek ematen digula izpide hitz egiteko, landare honek, espezia honek gure bizian ze hobekuntza ekar ditzaken. Eta esango dinagu inoiz baino hobeto gaudela, agian orain arteko saio guztietan nire gustukoena hau dunez. Aldun, bai. Saio grabaketa behintzat berezia ari duen izaten? Bai, guk egin dinagu ikerketa irakurri dinagu. Teoriatik praktikara. Bai, pasagaitun. Eta edaria prestatu dinagu, kafea prestatu dinagu iltze aromatikoarekin. Eta hori ari gaitun edaten, eta, akaso nik hoi baino azkarrago hitz egingo dinat, kafearen eragina dela medio. Kafe goxo bat eskuan hartuta, lehenengo gaira pasako gaitun. Bai. Iltze aromatikoa eta gaixotasun neurodegeneratiboak esango banu, norbaitek esango din nola lotzen dira bi hauek. Bai, barkatu. Ze ari da esaten, bai. Eta nik ez dinat azalduko nik. Ez alda gehiegi hasteko, ez? Hori da. Hola, ez alda unditxua hori, ez? Kafea zesan bukaeran aipatuko dugula, nola prestatu dugun kafe hau, Ez, bazirudin hemen oso ohikoak diren elementuak sukaldean ditugunak, iltze aromatikoa, kanela, jengibrea, ez, edo kurkuma, batzuk nola ohikoak arruntak diren eta sarri erabil ditzakegunak, dinagu gutxiesteko joera bat hainbat sendabelarrekin ere gertatzen zaiguna, ez, plantainarekin, edo txikori belarrarekin, edo asunarekin. Hain ugaria diren ez da hain gertu eta hainbeste dauzkagun ez, hoien balioa gutxiestea. Orduan, tartean behin ikerketa ederrak etortzen ditun, elementu berriak eta funtzio ezberdinak eta espero ez genituen eraginak aurkituz, ez? Eta gaurko duen horietako ikerketa bat, horietako albiste bat, eta, niretzat
beti dun, hau interesgarria, beti dun eguneratua egotean beharra ere adierazten dinonek, eta harrigarria dun, ez? Gizakia noiztik ari den hau erabiltzen, eta oraindik ere ikerketa lerro batzuk irekita daudela. Ikerketa lerro hauek ikusiko deinagu botikak sortzeko egiten ditun, ez? Orduan azken batean, nik aspaldi entzun nitxuenan, Eneko Landaburu medikuari esanez, sendabelarreak zirela aiton amonak, ez? Gaur egun ditugun hainbat botika sintetiko edo farmazian aurkitzen ditugun hauen aiton amonak. Orduan, guazen arbaso hauetaz hitz egitea. Bueno, ikerketa berez, Korean egindako ikerketa badun, Koreako Ganchon Unibertsitatean, eta, bertan, ez ezkina zientzialarien izenak denak aipatuko, ikerketa ipiningo dinagu hemen, podcastaren azpiko testuan, irakurtzea gusto duenarentzat, Bueno, iltza aromatikoa, esgizigum aromatikum, espezia hau, bere estraktua erabili dinate, eta ikerketa izan duen bere konposatuak, bere fitokonposatuak, fitolandarea duen, orduan landarearen konposatu hauek, ze eragin duten gaixotasun neurodegeneratiboetan, ez? Hori duen ardatz bat, eta gero baita ere, ze efektu edo ze eragin neurobabesle dituen, bi lerro ikusten dizkinago. Ez bakarrik gaixo dauden edo diagnostikoatuta dauden pertsonentzat, baizik, balio dezakela prebentzio moduan edo norbere estresak edo... Bueno, oraina ezalduko dinagu, baino hortik zien. Justu, bat dun, Alzheimerraren gaitza duen endekapenezko gaixotasun badun, hau, neurodegenerazioa ekartzen duen gaitz bat, multzo bat hori dun, baina ikusten duen, hortik aratago, lan edo efektu neurobabeslea egiten duela, orduan hor gaitzik ez duen jendea ere ikertzen dinate, ez? Bueno, hemen, funtzio kognitibo eta zari gaitun, funtzio kognitiboak hitz egitea hau, memoria, erreflejoak, gaixotasun endekapenezko neurodegeneratiboak edo galkorra gaitasunak galtzera eramango gaituzten gaitz hauetan ikusten dinago beti gradualtasun bat, ez? Galera hontan. Horregatik hauek, ikerketa hauek epe luzean inberre izaten ditun, galtze hau, progresiboa den galera hau, behar bezala ikusteko, ez, behaketa egiteko. Orduan, espezia kulinario bat aukeratzea, ni beti gelditzen zaidan jakimina eta ikerketak oso ondo azalduta zeuzkanagu, baina ez den inoiz esaten zeini bururatu zaio, hemen, espezia honetan, hau aurkitzea. Hau da, zein hasi da, buruari bueltak ematen. Honen bila. Bai. Hau da, bat ematik gustatzen zaio, pentsatzu nahi dinatez, eta aruntzago joan nahi du. Hau da, netzat beti dun deigarria gizakiak dun jakimin infinito hori ez, eta jakimin infinito hortan, abiapuntu hori hartuta, noraino iristen den. Orduan hemen ikusten dun, espezia kulinario honek, estresak eragiten dituen hainbat kalte, eta, hemen estresa hitz teknikoetan ez nahan asko sartuko, baina badun hidrogeno peroxidoak induzitutako kaltea, eta burmuinaren neuroblastoma eremuan egiten duen kaltea, hori hobetzen duela, espezia honek. Gero ikusten denago baita ere, mitokondrien membranak edo mintzak hobetzeko funtzioa baduela. Orduan hau gauz garrantzitsua dun, hemen mitokondria hitz egiten dugunean zelularen indar motorra ari gaitun, zelulak bizirik egoteko eta bere lanak egiteko duen gaitasun hortaz. Orduan hori hitza handia ditun, funtzio antioxidatzaile oso handia ari gaitun izketan. Hori egiteko gaitasuna baldin badu. Eta gaitasun hori ikusi dun ikerketa honetan baduela. Orduan, baditun bestelako funtzioak ere, eta hemen aipatu nahi nizkiken azetilkolinerasa bestelako funtzioen endekapenean garrantzia duen eta hain justu botikak erabiltzen ditun funtzio horiek galarazteko horre baduela inhibizio lan bat. Orduan, hiru eremu handitan egiten din inhibizio lana gaitza dagoenean, baina gero, bereiek multitarget esaten ziene, hainbat eremutan duen aktiboa eta justu
neuro babeste hortaz, ez? Ari duen, orduan, estres kognitiboa duenak lan intelektual badela medio, edo estres mental, emozional, mental, jarraia duen batentzat, ez? Ikusten duen badela kandidatu potentziala, aipatzen din ikerketa honek amaieran, honekin botika bat sortzeko. Eta horretan ari ditun? Horretan ari ditun. Eta hauek esan, ikerketan ikusten duen kromatografiaz egindako lan bat izan dela, eta bereiek erabili duten estraktu hau, guk egitea zeukanagula infusio batean, ez? Eta, orain arte egin diren erabilera tradizionalak ditun, gastronomikoak, ludikoak, ez terapeutikoak alegia, baina epertain luzean hartu duenak ohiko edari gisa ikusten duen funtzio hori baduela. Orduan, gaitza duen multzo hortan ondo, ikusgarriak eta objektibagarriak dien emaitzak izan dizkin onerako, baina gaitzik izan gabe beste multzo hontan ere badin eragin neurobabesle bat. Eta, hori antioxidatzaile eta hitz egiten dugunean, zertaraino ote den, ez dinagu jakiten, ikerketa honek garbia aipatzen din, zertaraino den babeslea, eta iruditzen zaian ez dagoela zertan gaitz hori izan, ez familian aurrekariak izan ere, gaur egun daramagun bizimodu edo estres mailarentzat badela baliogarria, ez? Orduan, ikerketa oso teknikoa du, momentu askotan jarraitzen ere lanak, ez, hemen, ulertzen formakuntza zientifiko bat gabe. Nisaiatu naun eta gauza asko ez dizkina du lertu, baina orain argiago geratu zaidan nire azalpenarekin. Kontua duen hemen eretzat, zertaraino aplikazio txiki xume batekin, badaukagun hemen ikertu den ondorio onuragarri horiek gure ganatzea. Eta nik horrekin bukatuko niken, hori delako azpimarratu nahi nuena. Eta norbait hariko duen honezkero galdetzen nola hartu, nola hiltzea aromatikoa, gero sartuko ditun gomendiotan, baina niri akordatu naun orain dela saio batzuk, okerrez banagon laugarren saioa edo, tetxai infusioi buruz egin geninan, eta okerrez panagon tetxai infusioa bazaukan hiltzea aromatikoa, ez? Hor ari gaitun, tetxai hartzen dugunean hiltzea aromatikoa hartzen. Bai, eta gero gomendioa eta proposamena ekartzen ditugunean, txai aipatuko dinagu, hemen entzuleak izango direlako kafearekin hartu ezin dutenak, kafea ezin dutelako hartu, edo nahi ez dutenak, kafeari zapore hau erantzi, orduan txai badun beste aukera bat, niretzat udazken negu partean oso egokia den infusio bat, Gor, ikusi egin behar zertaraino, kafearekin bi elementuta zari gaitu, baino txai prestatzen dugunean 5 eta zari gaitu, askotan 6, eta ikusi behar askotan hor leia kompetitiboak gertatzen ditu neuren artean. Kombinazioen arabera? Sinergia bat egiten du nanean, hau zendabelarrekin ere gertatzen duen, ikusi behar zeinek zein uzten dio lan egiten. Vale. Eta baliteke hor, zindina dau, iritzirari naunitz egiten, baliteke hor eragin murritzagoa izatea, eragina duten beste 4 ere ari direlako lanean, ez? Eta, bueno, ikusiko dinago aukerak emango zizkionago entzuliari. Menda bikoitza, 2 astelenean behin argia.eusen. Bueno, hiltza aromatikoa gezurra zirudi, baina gure artean espeziek, espeziak oso estimatuak itunan, aurreneko espeziak ekartzen hasi zenen gizakia, hoiek gaur egunean luxuaren merkatuan kabiarra daukagun bezala eta angulak ere, luxuaren kontzeptuan sartzen direnak prezio aldetik, espeziak izan itunan hori. Hain zuzen, esaten dinagu beti, adjetiboa bera espeziala, hortik datorrela. Espeziala, espeziak zituen haunan. Berezia. Orduan, ez zitunan edo zeinentzat, eta baitunan, bai likoreetan ere, ipintzen itunan. Orduan, gu gana hortik etorritakoa ditun. Ekialdetik ekarritakoa dizkinagu gehienak, bai kanela, hiltza aromatikoa, kardamomoa, hor bat zeuzkanagu batzuk. Esan, hau, ez dela izan kanela bezin ezaguna edo erabilia, baduelako, bereziki oso sarkorra eta oso indartsua den zapore bat, oso zapore trinkoa. Eta ez delako zapore hori gozoa, badelako erretxintxua eta puntu bizi bat daukana, hau arraroa dun bera utxik erabiltzea. Ikusi dinagu nahasketetan, ez?
Odolkiak, adibidez, odolosteak prestatzen dienean, nahi hau hainbatek esaten dianean ez, nik espeziak ez ditut maite, ez ditut, zezki gustatzen, ez ditut erabiltzen. Eta gero odolostea eta odolkiak gustora jango din. Bueno, jakin beza horrek, odolki edo odoloste bat ez dagoela egiterik espeziari gabe, eta espezia horren nahasketan, formuloiek oso ondo indakoa ditun, aspaldikoak, aurkitzen dizkinago oreganoa, kanela, aurkitzen dizkinago espezia asko, toaien artean hiltze aromatikoa. Odolkiek hiltze aromatikoa... Bai. Eta bestela galdetu, espezia hauek erosterakoan, gehienetan ez dinesan nahiko, zer daraman, oiek formula Coca-Colarenak bezalako formula sekretuak ditun, Claro, funtsezkoa duen, ezin duen egin jangarria den odolki bat, espeziarik gabe, guk behin txantxerria hil, egin genizkinan, eta ahaztu gure amari espezia botatzea. Bueno, odolki haiek perfektuak itunan itxuraz, baina ezin izan genizkinan jan, ez da txakurrak ere. Orduan, espezia hauek gakoa ditun da guk, espezia hauek oso maiteak da oso estimatu edizkinagu aspaldi danik. Eta esan nahasketa horietan, badirela ezberdinak eta anitzak direnak, eta, bat hiltze aromatikoa dela. Orduan, hor ikusten dinagu, koipeen liseriketa egiteko duela honek bere lana, ez? Esteetan sortu daitezken hainbat gaitz, batez ere proliferatiboak diren gaitzak, infekzioak, kandida adibidez, izan ditzakegu fermentazioak, izan ditzakegu puztutasunak, haizeak izateko joera, gaur egunean hain modan ipintzen ari den sibo hau ere. Sibo. Bai, oain denek sibo ez. Hiltze aromatikoa badun hor rol aktiboa izan duena. Eta gero, badun infekzio horiek nola berogarria den espezia baden, edaterakoan mukia gaudenen ere mukia kanporatzeko erabili izan duen. Hemen entzuleren bati begitara etorriko zaion hiltze aromatikoa zizketan nahi garela limoi bat, eta limoi batean 4 hiltze edo 5 hiltze aromatiko platertxo batean. Iri ezagun daiten zain, ez? Ez, horrela ez. Hor izan unan, hau konprobatu dinate, euliak uxatzeko balio zuela erremedio honek. Limoiarekin batera? Eta ipintze ditunan limoi batzuk, 3-4 platertxo batean gainean hiltze aromatikoekin, antxe sukaldeko txapalda batean, armairu gainean. Nik uste dinat euliei gustatu itezitzaiela. Eta gehiago, urbiltzen itunan. Ez inan ikusi uxatu zuenik bat ere. Baina hori izan unan, bolada sasoi batean ezaguna izan unan. Kontua dun, hiltze aromatikoarekin, bera egosita inberko genukela lan, hau ez baitun osto bat, ez baitun lore bat, eta niretzat 5 minutuko irakin bat eman behar zionago. Eta 5 minutuko irakina eman ondoren, beste zerbait gehitzea baziagon, roibos, tea, te beltza, te berdearekin baino beto ezkontzen duen te beltzarekin, eta esnearekin. Orduan, iruditzen baldin bazain, gomendiotara pasako gaitun. Niretzat erabilera hori, badun bat, baino erabilera gehiago ere zeuzkanago. Eta gomendiotara pasatan, niri lehenengo interesatzen zaidana, eraten ari garen kafe goxo hau, nola prestatu dunan, eta... Beira, kafe hau prestatu dinat, eta ekarri endinat ikusteko, alako arrizko mortero txiki batean, ikerketa hontan estraktua aipatzen dinate eta egoskina aipatzen dizkinate. Orduan, pentsatu dinat, kopuruak ez dizkin zehazten, eta gutxirekin hasi naun. Kalkulatu dinat, 2 pertsonako. Eta kafea dun, 250 mililitro bakoitzaren zat. Orduan, ez dinat oso kargatua egin, kafea harintxoagoa indinat. Orduan, bakoitzetik 2 nahi ipinita, baina ale osoak, hau normalean espezia osorik saltzen duen, eta indinat, bertan txikitu, eiten nahi nahi zen bezala, eta, ez dina dena xe hautze egin, hortarako pazientzerik ez dina hartu. Baina egia duen, lertzean edo zatitzean, elementu txikiagoak egitean, ja usaina iristen dela, zatitzen nahi nahi. Orduan, hori, ipini dinat lehendabizi kafea, kafeteria Italia rauetako batean, eta gainean hiltze aromatiko hauek. Hori bota dion. Bai. Hoi bezala indina kafea, eta ikusten duen suabea, harine, molekula aromatikoak nabaritzen ditun. Bereziki, eugenola omen duen hemen aktiboa. Orduan, hori duen erabat. Beste erabat izatea zegoen, hau irakin, eta
kafe solublea dena, gero gehitzea. Hori sarkorragoa dun, 5 minutuko irakina egiten baldin bazionago espeziari, horrari gaitun ja elementu gehiago baliatzen. Hau uretan edo esnetan irakin? Uretan aukera badun, esnetara gero pasako naun, uretan. Eta gero, zion garrastasun puntu bat antzematea kafeari, edo, esnea botaziona, guk arroz esnea erabili dinago, orduan, kafe esne moduko bat ari gaitu neaten, astringentzia efektu hori pixkat baretzeko oso ondo etortzen delako. Egia dun, goxoa, baina fuertea, kafezalea izatea komeni dela. Hau edateko. Eta hori, harina egin dinat berez. Kafe gutxiagorekin, baina torrefaktatua ez den kafe bat aukeratu dinat, peruarra. Orduan, hori duen lehenengo aukera. Ohiko kafeteran prestatzen duen horrek, bi hiltze aromatiko ipintzia kafearekin batera, katilu bakoitzeko, baina zanpatu inbarko lituzke, txikitu. Ez badauka olako mortero polit bat, labana batekin, labanaren elementu egurraren gainean, zanpatu eta nahikoa. Hori dun bat. Gero, txai egiteko, txai aipatzen geninean, freskoak, abiez jengibre freskoa, kanela zotz zati bat, kardamomo ale batzuk, eta hiltze aromatikoa gehiegi ez ipintzeko esaten geninean, bestela berak dena jan egingo zuela, zaporean. Orduan, laugarren saioa entzun, han zehazten dinagu, ze aukera ezberdin dauden txai egiteko, baina hori irakin bat emango zionagu, beste hainbatekin. Orduan ikusten dinagu ez dela hortarainoko protagonista izango. Eta hori ere esnea gehitzen zaion ondoren. Orain arte egin naun esnea gehitzeaz, baina esnetan nere egitea ziagon, uraren lekuan esnea aukeratu. Eta hemen, Europan erabiltza izkinago esne vegetalak. Esne vegetala... Beste inonez, ez? Bueno, beste inonetzak asko esatean hori, baina ez ditun Indian ikusiko esne vegetal asko animaliaren hain matua denen. Orduan, hauntze esnea, ardi esnea, behi esnea, espeziakan irakin, ez? Orduan, izatea ziagon hori aukera bat, norbaitek egin nahi badu esnetan irakin hiltze aromatikoa eta gero kafe soluble ipini, badun aukera bat, edo kafesnea egin horrela. Gero kafeari gehitu esne hori hiltze aromatikoa irakinda, edo txai egiteko erabiltze ditugun espeziak bertan irakinda. Irakina itzaltzean, ipintzen zaion askotan te beltza momentu hortan, orduan guk egitea zeukanago hori, kafe hautsarekin. Ondo, eta behin kafea prestatu dugula agian zerbait goxoarekin laguntza ere etzagon gaizki, ez? Hori da, galletak egiteko. Hori iztinagu, galletak ekarri izkinagu, baina nik uste dinat ez daukatela hiltze aromatikorik. Ez daukate, ez apenas. Naiz eta oso goxoak. Osonak. Bai. Sanoak izan bere hortan. Bai. Hemen aukera duen, gozogintza egiten duenak, galleta batzuk egitea gurina, arrautza, betiko formula bat ipiniz, ez? Betiko formula dio danean duen, formula tradizional bat, urte sasoi ontarako, ez? Hau da, kalorikoa izango den zerbait, eta nik hemen ez niken hau postre bat izateik nahi, edo berez hobea gosaritarako. Orduan, jarriko dinagu kopurua galleta hauen formularen bat, ez? Restaren bat, edo esan da, baina hor nola txertatu, nola ipini hiltze aromatikoa. Eta nik esango niken hiltze aromatikoak baditula bi lagun hauen artean oso, bat kanela dun, elkarrekin joaten ditun, orduan nik hautsa, ipiniko nizkiken biak kopuru berean. Gero, baldin bat zeukanagu bestelako kardamomoa edo lakon bat aukera hona du, baita ere, eta gero, batematek presupuestoa igoko zaio, baina nahi izan ezkero vainilla ipintzea zeukan. Garestia dun, Garestia dun. Orduan, hauek denak inberko genizkinake gurina baldin badinagu edo norbaitek egin nahi badizkin oliba olioakin edo kilore olioakin, koipea daraman elementu hortan infusionatu espeziak. Oliotan. Olio edo gurinetan. Bai, eta hori ez duen bate ideia txarra, ordu erdi bat eman, eta prejitu gabe, Maria bainuan, eta gero iragazi. Orduan, horri izango duen koipeak eramango duen zaporetxo hori. Gero, hauts egin ezkero eta hauts hori ipini, nik ez niken asko ipiniko, hautsa askoz presenteago egoten duen. Olakoetan, baino hautsa jaten ari gaitun, da hu interesgarria duen baita ere, hor landarea bera ari gaitun jaten. Osea, propietate gehiago ari gaitun hartzen hautsa jaten badinagu. Nere itziz landare osorik jatearen abantaila. Eta oliotan beratu ezkero, olioak
hartu ditzakenak, hau da liposolubleak dien printzipio aktiboak. Ez diela denak izaten. Vale. Askotan hidrosolubleak ere badauzkagu, zeuzkanagu landaretan, hidrosuradun, orduan, oinarria koipetsua, oliotsua denean, hoiek ez dizkin xurgatzen. Hortzion ezberdintasuna. Vale. Eta gero, hau askotan, eta terkimailu oso polita dun, eta hau askorik gustatuko zaizue, zekina baietz, dun patxar bat egitea. Eta patxarrak izate ditun, claro, hemen patxaran egiten dakienak, bere ala dazakien hau, ez? Patxaranari askok basakanak edo basaranak, noski, kanela zotz bat, kafea, ez? Kafea aleren bat, baina batzuk bat zaudene hiltza aromatikoa ipintzen dienake, baita ere. Bueno, edari hauek esan berez, edari medizinal gisa jaio zirela. Patxarana. Berez berez jaio zirela, lixerikitari laguntzeko. Orduan, nik hemen egingo dinat, anixa aukera badun, baina nik alkohol lehorrago bat nahiago dinat, gozo gutxiago duena, bozka edo usuala orujua erabiliko niken, 38-40 gradu bitartean dabilena, eta espeziak ipiniko nizkiken laurden bat edo eren bat. Laurden bat edo eren bat, ez erdiraino, kopuru handia dun, laurden bat nire ustez ondo, botilarena. Botilaren laurden bat hiltza aromatikoa. Adibidez, edo hiltza aromatikoa eta kanela. Hori beste aukera badun, nahaztuta, erdi eta erdi. Gero, esan dizkinagu, ikardamomoa ipinen nahi badion, eta vainilla badaukan ipintzea. Baina hor ja aurrekontua igo ingo zaigun. Kopuru berean, jartze baizkinagu. Hauek garrantzitsu hau alkohol hauek armairuan, leku ilun batean beratzea, 3 aste, nahi bada hilabete, nik ero iragazi ingo niken, bestela zahar usai eta hartzen din, beste aldatzen joaten duen, baina garrantzitsu duen egunero mugitzea. Mugitu. Dinamizazioa duen garrantzitsua. Hau berez tintura badun, hemen tintureta zitzen izan dinagu, eta hau iragazten denean, niri gustatzen zaian, alkohol hau, adibidez galetak egiterakoan, orea eze daukagunean orduan gehitzea. Eta ikusten duen alkohola evaporatzen dela, baina ematen diola bestelako zapore oso politia, ez? Zapore hori, adibidez, flan bat egiten badinagu, bazeukanago ipintzea, edo arroz esnea egiten bada, arroz esneari gainetik botetzen zionago kanela hautsa, baina esneari tintura hau ipini ezkero, ederki sumatzen duen. Eta gero, sagar konpota egiterakoan. Sagar konpota egiterakoan, gabonetako konpotak eta egiten direnean, patxarra botatzen zaion, hau patxar badun, orduan patxar bat egin dezagula, hiltza aromatikoa duena. Patxar aromatiko bat. Patxar aromatiko bat, alkohola jungo duen, baina izango duen bestelako zaporea, sarkorra ezberdina. Niretzat, balio anitzekoa ditun, funtzio anitzekoak, eta ikusten dugu euskarri ezberdinetan beren lana ondo egiten dutela. Eta hemen, niretzatun gaia aukerak ematea. Eta bueltatuz, aserako kafera, guk kafeari txorrosta bat ipinen nahi bazionagu. Txorrosta, ez du objetibagarria. 1,5 mililitro akordatu, kopurua zaukan. Ez, akordatu terapeutiko den dosia 1,5 mililitro. 1,5 mililitro. Bai, 15, 20. Hori kubata prestatzerakoan nola dun? Ez. Lau kontatu arte, edo 3 kontatu arte. Kubata ez. Ni ari naun, infusio baten lana egingo liguken zerbait aurkitu nahian. Orduan, alkoholik edaten ez dugunoak adibidez, 1,5 botatzen zionago. 15 tanta ditun, uretan. Hori beroa badago, infusio bat adibidez, alkohola askoz lehenago galduko dun, eta geldituko zaigun bere printzipio aktiboa. Hori aukera badun. Gero, postreko koilarakada bat 3 mililitro izaten ditun, hori ere ez duen bate aukera txarra. Eta hortik gorakoak, erabilera rekreatiboak ditun, alkoholarekin egiten ditugunak. Hori ja ez dina terapeutiko txat jotzen. Irekita utziko dinagu, eta guzaitu nor sartuko. Bai, hori norbeak ikusiko din. Ik egun oso txarra baldin badukan, kafeari ja ez ditun tantak nahiko duen kantidade on bat. Eta hau betzen den. Bai, eta hau zertarako izango den, esteetako funtzioetan ikusiko dinagu hobekuntza, niretzat badun digestio txarra dauzkagunean ondo torriko zaigun zerbait, baita otzeria, marranta, alako gaitzak ditugunean ere, eta gero esaten duen xiskuak, behazuneko xiskuak, urdailekuak, sortzen laguntzen duela, eta, niretzat urte sasoi hau izaten duen, ez? Dala afariak, dala juntaizoak, dala, gehi jatea, jateko ezberdin gehi egin astuta, eta gero jendea desesperatuta ze infusio hartuko dut. Posible duen infusio hartzea, baina infusioa bezala, hau preste dukitzea egokia duen, akaso oherakoan
pitin bat hartuta, nahikoa izango den. Digestio hori laguntzeko. Bai, hori duen. Orduan, iltze aromatikoari etekina ateratzea aldera, zuetako askok izango duzue ziur nago armairuan, poteren bat, eta ez izan alako kezkarik askotan iraungitako dataz aurrera ere ondo egoten delako. Orduan, oso gutxi erabili baduzu eta iraungia baldin baduzue, egin berdin tintura bat, alkohol batean. Oso ondo, oso klase praktikoa izan duen gaurkoa, probatu eta guzti. Bai, aurrengoan, zekartzen diguna, ni prest berriro ere kafe honekin probatzeko, kafe honekin egiteko, beste zerbait okurritzen bazain, teoria praktikara eramaten, hasi gaitun. Eta entzulei ze esan, argia.eusen da bizibaratzea.eusen entzungo dituzuela gaurko saioa eta aurrekoak ere bai, eta hemen dibiastera elkartuko garela berriro gubiok eta zuekin ere bai. Urren arte. Ondo segi Garbine. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.